beste modurik izan, Bi horri, eta posible. Vale, horrekin monatzen dute. Kaixo, arratsaldeon. Oraintxe ari dira zelairatzen Hernani eta Ordiziko jokalariak landare zelaira, landare berdegunera. Hain justu, Gipuzkoarren arteko derbia gaur ikusgai hemen landare rugby zelaian. 21 garren jardunaldiko norgehiagoka, horrek esan nahi du, azken aurreko jardunaldia dela Heineken ligako azken jardunaldia. Eta lehenik 15koak emango ditugu Ordizia taldean, lehen lerroan Fernando Martín López, ezker Arroin, biarekin Aztalkari Garmendia, Itzol Garmendia, eskuin Arroin 3 zenbakierekin Kaitz Sadaba, bigarren lerroan 4 zenbakierekin Imanol Iruarriz, 5 zenbakierekin Leauma, eta hirugarren lerroan ezkerre galetan Eneko Salinas 6arekin, 7arekin Oier Goia eta 8 zenbakierekin hirugarren lerroko Giltza, Siosiua Moala irekitzailea, Uztartze erdia, injustu ere Juan Manuel Lescano, eta hiru laurdenetako lerroan joko zabaltzailea Lander Mujika, ezkerre galean 11 zenbakiarekin Mikel Aizpurua, 14 zenbakierekin eskuinean Asier Korta, eta erdiak Iñaki Puiadena eta Imanol Aldanondo, eta gibelean 15 zenbakierekin Valentin Cruz ariko da gaurko norgehiagokan. Eta Hernanin, laizter partideri hasiera emango dio Atorra Sagasti epaileak, oraintxe bertan jodu txistua, eta baita baloia zangozko ere, Hernanik jaso dezan goitikako baloi hori, eta eskuinera zabalduz, Charlie Ternistein zelaiarekin, Uztartze ireki eragin du, eta Iraitz Garmendiak eskura jokatu ahal izateko, Igor Genuari, Genuak defentsako ostikada luzea, hain justu ere Ordiziarren ensego lerruko esparruraino, beraz, Uztartze bildua izango da, Igor Genuak ostikatu duen leku berean. Esaten ari gintzaizkizuen, Hernanikoen 15koa hauek osatuko dutela lehen lerroan, Diego Levin Argentinarra ezker Arroin, eskuin Arroinan Beñat Iradi kapitaina, eta Aztalkari jokatzailea Iñaki Otxotorena 2 zenbakierekin bigarren lerroan, Charlie Ternistein, Lapurtarra eta Jon Otxotorena 5 zenbakierekin, eta hirugarren lerroan ezkerre galean 6arekin David Pelaz eta 7arekin eskuine galean Kepa Mijangos gaztea, eta 8arekin Giltza, hirugarren lerroko Giltza, Mikel Perez. Uztartze erdia, Iraitz Garmendia, eta hiru laurdenetako lerroan 10 zenbakierekin joko zabaltzailea Iraitz Igor Genua, eta ezker egalean Igor Etxeberri eta eskuin egalean Anartz Elosegi, eta erdiak Martin Collado eta Simon Ternestin izango dira, eta gibelean 15 zenbakierekin Oier Garmendia, eta ordezko lekuan, Ordiziarren ordezkoen eserlekuetan, Asier Orbea, Ander Alberdi, Unai Aragon, Gonzalo Vázquez, Asier Alvarez,
Asier Pazos, Beñat Erbina eta Xavier Fajardo. Eta Hernaniren ordezkoen eserlekuan, Eneko Noriega, Ugaiz Otaño, Patxi Eguren, Oskar Astarloa, Ander Gutierrez, Mikel Imaz, Mikel Bidegarai eta Erik Goñi. Partida hasi dela 2. minutua da eta zigor kolpea dirazi du Atorro Sagasti epaileak Hernaniren alde eta luze jodu Igor Genuak, zelai erdiraino, zelai erdiko marran egindu ordiziak uztartze irekia, eta orain Moala baloia jaso, uztartze irekiragin, eta eskuinera zabaldu dute, Armaila dauden lekura Zangoz, baina hor Igor Genuak hartu du, eta baita karga ilegala, karga ez legala, eta gaina txartel horia erakusteko arrisku handia dauka, 6 zenbakiak Eneko Salinasek Igor Genua Zangoz jodu eta oso berandu, beraz karga berantiarra izan da eta abisoa oharra Eneko Salinas jokalari gazteari. Ondorioz, Igor kolpea Hernaniren alde, Igor Genua joko zabaltzaile baloia eskuetan duela eta urrundu egingo du. Baina, ala Armailaren aldetik albora ostikatu du Igor Genuak eta hortxe bertan 20 metroko lerrotik dozena erdi bat metrora hortxe jokatu du eskasa alboko sakea eta Iñaki Otxotorren Hernaniarrak aztalkariak, orjokatzailea jarriko du baloia jokalariak, denak hilaran jarrita, zazpina alegia eta Charlie Ternesteinek jaso du lapurtarra jaso du baloia bieskura, uztartzen lasoa osatu eta metro batzuk irabazteko asmoarekin aurrelarien jokoan eta baita metro batzuk irabazi Hernanik, 5 metro irabazi dituzte eta aurrera jarraitzen dute aurrelariek, Mikel Perez orain baloiarekin lurrera bota dute, baina hala ere baloiaren jabe da Hernani, Iraiz Garmendiek eskuinera zabaldu du, Igor Genua kostikadatxoa, eraso kostikadatxoa eta baliatu dute utza baliatu dute Hernaniarrek, baina lehenago adierazita zeukan Atorra Sagasti epaileak zigor kolpea eta justu eskasa atera den lekuan parean, 22 metroko lerroan eta albotik 5 metrora izango da zigor kolpe hori, ez da aukera txarra, Anartzek balia lezake agetara jaurtitzeko, baina ez dakit Igor Genua dauka baloia eskutan, segurazki albora botako du baloia, han 5 metro inguruko lerroan arriskua sortzeko alboko sake edo eskasaren bitartez. Momentuz jokua etenda dago, lurrean Hernaniko jokalari bat Mikel Perez hain zuzen ere, oraintxe da pixkat berdegunetik altxatzen eta bitartean jokalariak urtragoak hain justu ere Jonander Puertas badakizue bakuntza izan zuela eta pixkanaka rekuperatzen ari da, berak eman die ur tragoa. Hortaz, aukera hona du agetara botatzeko, baina eskasera alboko sakera, Igor Genuak baloia eskultan dela 20 metroko lerroan, Ordiziarren ensegu lerrotik 20 metrora, eta alboko sakea eskasa eragindu, eta orain Hernanik aterako duenez zigor kolpe hori eskasa Hernanik aterako du, eta aukera ederra aparta arriskua sortzeko eskasa irabazita jakina. Denak jarri dira, denak kolokatu dira hilaratzean, 7 jokalariak, eta hau entrenamenduetan magina bat aldiz landutako primeran David Pelazek hartu du baloi bi eskutara hilaratzearen gibelean, eta orain luzatzen lasoan, bultzaka, ensegu egiteko aukera aparta, ensegu lerrotik 3 metrora, hor nonbait, 3-5 metrora, eta jarraitzen dute luzatzen lasoa osatuta. Hernaniarrek baloia eskutan dutela, aurrelarien arteko borroka horretan, baina eskuinera zabaltzeko keinu egin du Iraiz Garmendiek hain zuzen ere, eta Diego Labinek egin du ensegua. Hernaniren lehen ensegua argentinarra, Diego Labinen
Insegua. Diego Levinek beraz partidako lehen insegua hain justu 5. minutuan. 5 eta huts markagailuan aitzinetik, Erranit aukera aparta dauka, aurrez aurre daukalako Anartzelosegik, jaurtiketa. Diego Levin, argentinarrak, egin du insegua. Hain justu, aurtengo denboraldian, honekin 4. insegua du eta Anartzelosegik 7 eta hutsekoa agetaratu du. Enseguaren ostean badakizue, aukera izaten dela agetara jorti, eta 2 puntu gehiago lortzeko beraz, 7 eta huts momentuz, aitzinetik Hernani. 5 minutu igaro dira, eta momentuz, baloiaren jabe ere bada pikin batek isiago Hernani, arriskua sortu duen ensegua egin du beraz, aparta erditik atera dute ordiziarrek eta Armailaren aldetik eskasa alboko sakea ordiziaren alde. Hain justu Aitzol Garmendia jarriko du jokoan eta hilaratze osoa dute. 7 jokalari, talde bakoitza badakizue eskasetan talde baloia aterako duen taldeak, bera markatu behar duela zenbat jokalari jarriko dituen, eta bikain jaso dute ordiziarren baloia alboko sake horretan. Orain Hernaniren 10 metroko lerroaren parean dihardute jokoan, ezkerrera zabaldu, han joko zabaltzailea Lander Mujikak ezkerretara, errekaldera, Urumea errekaldera, Uztartze irekia eragin dute, eta Hernani lapurtu du baloia. Igor Genuak defensa kostika da luzea, ordiziaren 10 metroko lerroraino, eta han ez du lortu baloia hartzea Valentin Cruzek, baina hala ere, beraie dira baloiaren jabe, ostikadatxo luzea, eta Hernanik jaso duenez bere zelaien baloia, Igor Genuak defensa kostika da goitikakoa, eta ez dira llegatu hasiera batean, eta ordiziarren jaso dute 10 metroko lerroan, ordiziarren zelaiaren 10 metroko lerraian, hala ere, jokalari bat dago berdegunean min hartuta, ordiziarra, ezkerregalen Urumealdeko hartan, eta 10 metroko lerroren parean, ordizi jarriko du jokoan eskura zabaldu dute, aurrelarekin jokatzeko talka eginez, zuluak egin, eta aurrera joan zaio baloia, eta baita Hernanik aprobetxatu, Anartzelosegi ostikadatxoa, erasa Igor Genua korrika doa, aurrez aurre dauka Mikel Aizpurua, eta azkenean Lander Mujikak alboratu du baloia, azkar jokatu nahi zuen Hernanik Mikel Perezekin, baina Atorra Sagasti epaileak ez du baimendu jokaz egin baloi hori, Iñaki Otxotorrena baloiarekin, ordiziarren ensego lerrotik 10 bat metrora, beraz aukera polita eta jokalari gutxiago jarri ditu Hernanik, ez lau eskatu ditu, eta laurekin osatuko dute hilaratzea. Pentsatzen du luze jaurtiko duela Iñaki Otxotorrenak, Mikel Perezekin jokatzeko, baina hori gure usteak dira. Esan dizugu, 21. jardunaldiko norgehiagoka dela, Gipuzkoaren arteko norgehiagoka derbi hau. Iñaki Otxotorrena baloia eskuetan, eta ea zer jokaldi antolatu duen Hernanik, baloiaz jabetzeko Mikel Perezek keinuak egin ditu, baina azkenean aurrera jaurti dute Mikel Mijangoz izan da hasiera batean, baloia hartzen saiatu dena, baina ies egin dio, eta orain urrundu egin dute ordiziarrek baloia, Hernaniren zelairaino, eta baita atera ere 10 metroko lerroaren parean. Anartzelosegi keinu egin du azkar ateratzen du, baina Oier Garmendiarekin jokatu nahi zuen, baina azkenean Iñaki Otxotorrena izango da 10 metroko lerroan, 12 metro erditik, zelai erditik, Levin argentinarrak aipatu dio Iñaki Otxotorrenari zer egin dezakeen eskasean, launa hilaratzeak, lau bakoitzean,
Charlie Ternistienek egin du Uztartzerdiaren lana eta Mikel Perezek gibelean. Eskasean, alboko sake luzean, eta orain Uztartzelaxoa osatuta. Hain justu, Iraitz Garmendia baloiarekin metro batzuk eginez, ez dute asmatu pasean, Beñat Iradi orain, Arroina lurrera bota dute, baina hala ere Uztartze irekian baloia Argentinara jaso du, Lebinek zelai erdi-erdian, Armailaren paretik, eta Iraitz Garmendia Genoari baloia luzatu ondoren, Uztartze irekia eragin dute, Iraitz Garmendia, Jon Otsotorena baloiarekin, talka eginez, zulo aurkitu du, 4 metro irabaziz, Iraitz Garmendia berriz baloiarekin, orain Mikel Perezek, zelai erdian jokoa anartzen laguntza du, baina Mikelek 5 metro irabazi ditu, Iraitz Garmendia eskuinera, Charlie Ternistien, Igor Genua, berak zuloa egin nahi du, dena den jokoa zelai erdi-erdian, Charlie Ternistien, Lapurtarrak, baloiari bikain eutsi dio, eta orain David Pelaz, baloia, baina Igor Genuak norabide aldatu egin du, Oier Garmendiarekin jokatu, Uztartze ireki eragin dute erraniarrek, Levin Argentinarra Mikel Perezi, eta Mikel Perezek plakatu dute, ongi plakatu izan da. Hain justu ere, Eneko Salinasen plakajea, bueno, gogorra izan da, baina gure ustez legezkoa. Igor Genua berriro sartu nahian, tarteak eginez, eta orain zelai erdian berriro, baina kasu honetan Urumea ibaiaren aldetik Uztartze irekia eta Zigorko Hernaniren kontra, ez askatzeagatik kontrarioa. Badakizu lurrean bate plakatzen dutenean, askatu egin behar du plakatzaileak, baina kasu honetan Hernanik ez dio askatu, David Pelaz hain zuzen ere. Eta arauak agintzen du, jokalari bat plakatu denean, plakatzaileak askatu egin behar duela berehala. Eta jakina, baloia daukanak ere, baloia utzi egin behar du. Jokaldi honetan, guztien nuen alderantz izan zela, baina ez, kasu honetan Hernanien alde da, Zigor Klopea, ez askatzeagatik, eta Igor Genuak luze joko du, defensa ostika da esango genuke, eta gainera oso urrun, primeran, ostikatzaile hona da Igor Genua, eta Ordiziaren segolerrutik, pensatzen dugu, 20 metro, 18 metrora. Joko egiteko aukera ezin hobea Hernanirentzat, Iñaki Txondorenak du baloia eskuetan, ea antolatzen ari dira gibeleko lerroan jokaldia Hernaniarrak. Hain justu Simon Ternistienek eman du agindutxoa Oier Garmendiari, hilaratzean jokalari guztia jarri dira, momentuz galdu egin du Hernanik baloi hori bere azena, eta Ordizia zango zurrunduko du defensa. Hor da Oier Garmendia, zelai erdian, ongi jaso du, eta baita jokatzen saiatu ere metro batzuk, baina defensa azkarra egin du Ordizia, baloia lurrean utzi, Uztartze irekia, eta orain, kontrolik gabeko baloia da, ez da Hernanien kontra Zigor Kolpea. Hernanien kontra Zigor Kolpea, azkar jokatu nahi zuen Ordiziarren Uztartzerdiak, Leskanok baina Atorra Sagasti epaileak gerararazi egin du eta ostikoz, zankoz urrundugu araziko dute baloia Ordiziarrek. Hain justu ere, Valentin Cruzek ez du lortu alboko sakera albora ateratzea baloia, eta orain Igor Etxeberriak defentsako ostika da goitikakoa, bikaina, eta orain Atorra zer adirazi du. Bueno, konturatuko zarete, guk batzutan Atorra deitzen digula, baina beti da nik izan delako. Da Atorra Sagasti bere anaiak ere jokatu zuelako, eta Zigor Kolpea Hernaniren alde, Atorra Sagasti marrazainarekin hitz egiten diardu, ea zerbait ikusi duen, adierazteko zerbait bai, Ordiziako bati segurazki ohartxoa helaraziko dio, eta eskuidatzen bada, baita txartel horia ere, ez dakiguna da zer aipatuko zion marrazainak, baiari hor dira Ordiziako Valentin Cruz, eta
10 minutuz, kanpora beraz, Oier Goia. 10 minutuz kanpora, Oier Goia. Zakigu, hemen teknika lanetan hori bezala Juanan iraola, zerbait ikusi alduzu Juanan. Eta argazkiak ateratzen, eta esteleo kontuetan ere. Mekane Galarza eta kamararekin zuei irudiak helarazten Juanjo Garmendia. Eta beraz, lantaldea. Eta partida hasi zenetik 16. minutua horri adierazten digu. Erloju elektronikoak, markagailuan dugunak. Eta momentuz, 7 huts Hernani aurretik. Eskas albokosak luzea David Pelazek jaso du. Baita zulua egin ere Hernaniarek, Enseulerrotik 5 metrora. Eskura jokatu du Iraitz Garmendia, Mikel Perezek orain baloia, eskuetan duela. Enseulerroan jaia gain gainean, bigarren aukera Enseo baiteko, eta orain ere agetan, agapean dira Hernaniarrak. Eta eskura zabalda Igor Genuak, erori egin zaio baloia, baina adierazia zeukan Atorra Sagasti jokoz kanpozo dela Ordiziarra, azkar jokatu dute Hernaniarrik eskura, zigor kolpe hori. Berriro ere, Enseulerroan kasi gainean, aurrelarien jokoa momentuz. Eta ezin bada aurrekoekin zulo egin, eskuinera zabaldu beharko dute, baina hortxe diraute Charlie Ternstein, baloiarekin. Eta uztartze irekia ondoren, Igor Genuak ostikadatxoa, eskuinera eta ederra, Igor Etxeberria. Igor Etxeberriaren segua eskuine galean, aparte Igor Genuaren ostika da hain justu ere, 17-18 minutuan. Igor Genuak eskuinerantz Igorri baloia zangoz. Eta antzeuden bi jokali Hernaniar nahiko solte, bakarrik eta azkenean biken jaso du Igor Etxeberria baloia, eta Hernaniaren bigarren ensegua. Ohituta gauzka Igor Genuak bere zangoko joko horrekin, edozein momentutan jokatzen du baloia behar den lekuan, eta gaur horixe gertatu da bigarren ensegu honetan. Hortaz, Igor Etxeberriak Hernaniren bigarren enseioa eskuin egalean. Eta orain aukera aparta dauka, Nartze Elosegik. Ez du lortu agetaratzea. Hemezortzigarren minutuan gaude, Landare Rubi zelean, 21. jardunaldian. 12 eta huts momentuz Hernani eitzinetik. Esan behar dugu, gaurko jardunaldia, 22. azken aurrekoa dela, garrantzitsua dudari gabe, batez ere, guri dagokionez, behaldetik dauden taldeentzat. Hain zuzen ere, Hernani, Cisneros, La Vila eta Bizkaia Gernika. Gaurko jardunaldian, hau etxe dira partida, gainera Bizkaia Gernika eta Burgos izango da, lauetan hasi dena edo astekoa zena, oraindik ez dakigu emaitzarik. Eta beko sailkapenean daudenen artean, badakizu Hernani Anpo Ordizia hemen Landaren, gero La Vilak etxean jokatuko du El Silvestor El Salvadorren kontra, eta beko postutari dagozkion azken laugarren taldea, Cisneros dugu. Cisnerosek etxean jokatuko du Barça Rubi taldearen kontra. Eta beste bi partidak, jardunaldi honetakoak, Sanboiana Alcobendas eta Quesos Entre Pinares Independiente. Esan behar dugu, gaur hiru partida jokatuko direla, eta bat jokoan dagoela, izuzen ere Bizkaia Gernika Burgos, bestea Sanboiana Alcobendas, eta Hernani Anpo Ordizia hemen Landaren jokoan duguna. Horiek dira, hiru partida horiek gaurko saio hori dagokionez, eta besteak biak jokatuko dira.
21. jardunaldia gero aipatuko dugu. Jokoa pixka lasaitzen dena, ze orain Ordizia ari da so, naiz eta Erranik euki baloia, Uztartze irekia, baloia lurretik jaso, berdeunetik jaso eta sartu izaten den jokaldi horretan. Guk euskeratu egin du nola edo ala, ze hauek askok pikan gau esaten dute, baina Igor Genua tarteak egin ditu, zuloa egin du Ordiziaren defentsan, zelai erdiraino kasik hurbildu da, baina ez zeukan laguntzarik. Igor Etxeberria berandu xamarreldu da eta aurrera pasea adierazi du Atorrasagasti epaileak. Inigo Atorrasagasti epaileak aurrera pasea adierazi du, aitzin pasea, eta ondorioz Uztartze bildua Ordiziarentzat, baina jokalari bat min hartuta dago, Hernaniko gainera. Zelai erdiaren inguruan. Momentuz Hernani bi enseu egin ditu. Aipatu nahi dizuet, enseu gien aldetik, Hernaniri dagokionez, Igor Etxeberriak 8 enseu egin dituela. Denboraldian zehar, jakina. Eta lurrean geratu dena momentu batez, Igor Genua izan da, baina zutitu da behar bezalako, behar adinako zainketa jaso ondoren. Gogoratu behar dugu bestalde, lehen aipatu behar dugu lau talde direla beko postuetan, Hernani, Cisneros, Labila eta Bizkaia Gernikak eta Cisnerosek, elkarren arteko norgehiago daukatela jokatu beharra oraindik, izan ere 16. jardunaldian ez zuten jokatzerik izan partide hori, eta hori hasiera batean pentsatzen zuten denboraldiko azken jarduna jokatuta jokatzezaketela, baina Hernanik esan zuen taldeak, lau talde egonik beheko postuetan mailari usteko lehian, etzela oso egokia, bi talde arrisku horretan dauden bi taldek, liga amaituta jokatzea partide hori, beraz, aurreratzea erabaki zuen federazioak, eta hori astean zehar jokatuko da, apirilaren 10ean, arratsaldez, norgehiagoka hori, baina Urbietan, Gernikako Urbieta zelaian. Hortaz, gaurko emaitzek esanguratsuak izango dira. Ordizia baloiaren jabe, Moala jaso du lurretik baloia, eta aurrelarien jokoan, talka eginez, zuloak eragin nahian, eskuinera zabaldote armailaren partera, hain justu Valentin Cruz jaso du baloia, Uztartze ireki, Juan Manuel Eskanok ezkerretara ireki du, eta han aurrelariak, Ordiziarra jakina, Uztartze erdia eragin nahian, Darrero Leskano baloia, Moala, talka egin du, 8 metro irabazi ditu, baloia lurrean utzi, Uztartze irekia, Leskano berriz jokoa ezkerra aldera, Lander Mujikarentzat, eta azkenean aurrera pasea adierazi du Inigo Atorrasagasti epaileak, jokoz kanpo Hernaniren kontra, jokoz kanpoko, eta okerez bagaude Argentinarrari, Lebini adierazi dio, eta baina aukera ona aparta dauka, aurrez aurre dutelako Ordiziarrek jautitzeko aukera, eta ez urrun ere, Hernaniarren zelaiko 10 metro, gutxiko asko, 40 metrora, baina hagen aurrez aurre egingo du jaurtiketa, eta saiatuko da agitaratzen Ordiziarentzat lehen 3 puntuak. Hain justu ere, Valentin Cruz, baloia pausatuta lurrean, konzentrazioa pikin bat, haizea ere badu, pikin bat ezkerraldetik jotzen du, errekaldetik, beraz, printzipioz arazo handirik ez, baloia agitaratzeko, edo hagen artean sartzeko. Eta hala lortu du, hain zuzen ere, Ordiziarrentzat hastapeneko 3 puntuak, zigor kolpez, eta markagailua 25. minutua betetzear dela, 12 eta 3 Hernaniren alde, Hernani 2 ensegu egin ditu,
Eta Ordiziak, orain esan dugun bezala, hastapeneko 3 puntuak, Zangoz zigor kolpea baliatuta. Lehen aipatu dizugu, Ordiziak bazuela jokalari 30 minutuz kanporatua, baina dagoeneko 2 talde dira 15 jokalariekin. Erditik atera du Hernanik, eta baloia 2 eskutera atxiki ondoren, Ordiziarrek defentsa ostikada jo dute, eta zelaien erdian da jokoa, Hernanik ezkerraldetik, eskura jokatu nahian, Igor Genuan Artzelosegi, eta Makin Collado baloia eskuan duela, Uztartze irekia, laguntza jaso du Makin Collado, Iraiz Garmendia, Igor Genuak eskuinera zauldu, Charlie Tardistein, Lapurtarrak, eta Iñaki Otxotorena metrok eginda, tartea egin du, Esegu lerrotik momentu enten 10 metrora, eta baita ensaioa egin ere, bai, ederra jokaldia. Atze, zarrera egin duen, Iñaki Otxotorenak, Otxotorenen anaien arteko gaztenak, 3. ensaioa Hernanirentzat, 17 eta 3. Erras, iruditu zaigu erras hartu dela defentsan tartea erraz aurkitu duela Iñaki Otxotorena, baina horretarako ere behar da abiadura eta ongi aprobetxatu du Iñaki Otxotorenak ensegu egiteko. Hain justu, 26. minutuan. Bistan da, esan behar dago, eta gero aipatuko dugu sailkapena goiko postuetan, baina Ordizia ongi kokatuta dagoela 4. postuan, ez dauka ez gora eta ez bera egiterik, sailkatuta dago. Eta gainera, hurrengo kanporaketa, liga amaitu ondoreko kanporaketa, etxean jokatzeko aukera izango duela Ordizia kanporaketa hori. 19 eta 3 Herrani aurretik 27. minutua bete dela. 3 ensego egin ditu Herrani, beraz beste puntu bate gehigarrizko puntu hori, erasoko puntua ere eskuratzeko moduan da Herrani. Joanekoan Ordiziak irabazi zuen 36 eta 16, lehen zatian 10 eta huts aurreratu zen Ordizia, eta 5 ensegu egin zituen Ordizia guztira partiduan zen lau transformaketa eta 2 zigor-kolpe bat. Eta hori izan zen 10. jardunaldian, hain justu joan den urteko abenduaren 2an. 5 ensegu transformaketa, Julen Goia 2 ensegu egin zituen, Oier Goiak 1, Moalak 1, eta Hasforrek 1 egin zituen. 11 puntu lortu zituen ostikoz, Cruz jokalaria. Eta Hernanik 2 ensegu egin zituen, 2 nahiko amaieran, Teru Ormazabalek eta Charlie Ternisteniek egin zituzten 2 ensegu horiek Hernanien alde, baina esan bezala partiduan amaieran, eta azkenik 20. jardunaldiko partida, 16. jardunaldiko partida hartan, 26 eta 16 irabazi zuen 10. ez 16, 10. jardunaldiko norgehiagokan. Ja, 3 hilabete pasa dira, arrezkeroztik, eta gaur momentuz Hernani da aurretik. Ea ba, 20 metroko lerroan, Hernaniren alde alboko sakea, Zazpina jokale hilaratan jarrita, bata besteren gibeletik, eta Iñaki Otxotoren baloi eskuetan duela, jokaldia Mikel Pereze jaso du bieskura, bikain, Iraiz Garmendia, Igor Genuak, Simon Ternistien, Uztartze irekia eragin dut Hernaniarrek, Charlie Ternstein, 20 metroko lerroan dira, Ordizian zelaian, berriro Uztartze irekia, Iraiz Garmendia, Mikel Perez, Levin jaso du eta 2 eskutara ongi gorde ondoren, Uztartze irekia berriro, 30.
jokaldian, Irez Garmendia, Igor Genua, eskuinera luze, Matien Kolladok, eta handago Igor Etxeberria, baloia jaso ondoren. Ordiziaren zelaian, eta ensegulerrotik 10 metrora dira Hernaniarra, baina aurrera joan zaie baloia. Ordiziari dagokionez, esan behar dugu ensegu egile nagusia Julen Goia dela, 12 ensegu egin ditu orain arte, denboraldian zehar. Gero Zelanda Berriko Moalak 9 egin ditu guztira, 7 Oier Goiak eta 5 Bosna, Leskanok eta Hasforrek. Oain bultzaka Hernani eskura jokatuz, defensa aparta egin dute, entzungo zen duten jendea nola esan duen. Orain defensako ostika da, Ordiziak, Anartze Losegi presten baloia jasotzeko, baina lortu dute alboko sakera ateratzea. Baloia. Eskasa beraz, Armailaren aldetik, Armain nagusia den aldetik, eta Ordiziarren zelaian 10 metroko lerroan, badakizu zelai erditik alde batera, alde banara, 10 metroko lerroa dagoela, Mikel Perez jaso du, baina ez du lortu kontrolatzea, Irez Garmendiak lurrean harrapatu du, Uzartze irekia, Mikel Perezek Anartze Losegiri, Anartze Losegi plakatu dute, eta Uzartze irekian, baloia jaso du Genuak eskuinera zabaldu, eta Iraiz Garmendiaren enseinua izango da. 4. enseinua Hernani. 24 eta 3 eta 4. enseinua Hernanirentzat. Beraz, erasoko puntu deigarria lortuko dute Hernaniarrek, irabazi ezkero 5 puntu, dagoeneko puntu bat behintzat bai, 4 ensegu egiteagatikoa. 32. minutuan. Ensegua Iraiz Garmendiak, Igor Genuaren pasea, eta azkenean, gainera nahiko agetatik nahiko hurbil, Anartze Losegirentzat ez luke honek zailtasunik eragin behar, beste 2 puntu, baina ikusten dugu Inigo Atorrazagasti epailea hitz egiten ari dela, Jo Manuel Leskanorekin, eta segurazki, hitz egiten ari da txartela ateratzeko izango da, ez dugu ulertzen. Baita Valentin Cruz ere, bertan da, azalpenak eman eta eman, guk ez dugu ikusi, baina marrazainak badakizue gaur egun, mikrofono txikiekin, elkarren arteko komunikazioa dutela, marrazainek eta epaileek, baina, momentuz, bakarrik hitz egin, eta orain ekingo dio jokoari Anartze Losegik, aukera ona dauka, aproposa, 22 metroko lerroaren gainean, Armailaren aldetik pikin bat, haizea bere alde du, eta pikin bat arreta jarri, agetara begiratu, eta badoa. Eta bai, lortu du beraz, 26 eta 3 reformaketa Anartze Losegi. Ondorioz, 4 ensegu egin ostean, dagoeneko Hernani badu puntu bat, eta markagailuan ere, alde handi xamarra. Ez du ikusten gaur momentuz behintzat, Ordizia oso indartsuari denik, jokoan, baloiaren jabe da gehien bat Hernani, zelaian ere gehixo hori da jokatzen Hernani Ordiziaren zelaian, beraz, momentuz alde, Valentin Cruzek ostikatu du, zelai erditik, hasiera baten ez da kontrolik izan baloi
hori kontrolatzeko, Ernanik jasoko du baloia. Berdegunean da, eta lehenbiziko 3 metro egin ondoren zuloa bilatu nahian. Hernani da baloiaren jabe. Erasoko edo defentsako ostiko da. Eragin dute Hernaniarrek eta ezin izan du jaso baloi hori Lander Mujikak. Lander Mujika esan dugun bezala, izan da jaurti duena. Joaneko norgehiagokan Valentin Cruz izan zen joko zabaltzailea. Gaur berriz Lander Mujika. Lander Mujika etzen aritu astapeneko zatian, lehen zatian, eta Valentin Cruz izan zen joko zabaltzailea. Gaur Valentin Cruz 15 zenbakiarekin dihardu partidan. Beraz, postu aldaketa ere izan dute Ordiziarrek gaurko 15 honetan. Atorra Sagasti epaileak zigor kolpea Ordiziaren kontra. Eta Igor Genuak, segurazki, luze joko du. Albalin badu alboko marratik ez. Goitikako baloia jaurti du, ean bate-mate ailegatzen den Hernanikoren ez da inor kartu baloia. Baloia lurrean poteka, eta 5 metrora da, ensegel horretik 5 metrora. Hernanik zigor kolpea adierazi dio, Hernaniri Inigo Atorra Sagasti epaileak. Pentsatzen dugu baloia estaltzeagatik, ez uzteagatik ateratzen, segurazki. Hori behintzat, epailearen keinuek adierazten dutena. Beraz, 34 minutu lehen zatia amaitzeko, Hernani aurretik da, 26 eta 3 Gipuzkoaren arteko derbian, Heineken ligako 21. jardunaldian. Eta aipatu dugunez 21. jardunaldia, bat geratuko da berez, nahiz eta Cisnerosek eta Bizkai Gernika jogatu beharko duten atzeratuteko partidua. Kontuan hartu behar da, beraz, jardunaldi bat geratuko dela, gaurko jokatuta, 22. jardunaldia. Eta hori garrantzitsua izango da, pentsa ezazue ze partidak izango diren azken jardunaldian. Bizkaia Gernika kanpon jokatu beharko du, Alcobendasen etxean. Hernanik Valladoliden Silver Storm El Salvadorren kontra oso zaila, beti bezala Valladoliden irabaztea. Labilak Barcelona jokatu beharko du, eta Cisnerosek Burgosen, beraz, azken jardunaldi arte gauzak ez dira oso argi izango. Hemen landaren eguzkia dugu, ez dugu esan, eguraldi bikaina da, haize pixkat egiten badu ere. Baina, eguraldia errubian aritzeko aparta bero handigirik ez, zelaia berdegunea belarra du, kenduta parea bat 3 gune txiki, ondo zainduta dago, zelaia. Haize pixkat badu, orain pensatzen dugu Ordiziaren kontra Hernaniren alde dela, momentu honetan. Eta zangoz jodu Lander Mujikak, albora, eta sego lerrotik 5 metrora izango da, Urume Errekaren aldetik. Ez. Gutxi asko 15 metrora. Eta biztan da, Ordiziaren zatzen ez zigur kolpe alde, eskasa ere bai, alboko sakea ere bai. Ea zenda kokatzen diren talde bakoitza, hori Ordiziak eginduko du. Momentuz, Bosna jokalari, aukerrezpada dago, eta luze atera dute eskasa, eta baita primenen hartu ere, Imanol Hiruarriz jokalaria, 2. lerrokoa. Uztartzelaxoa osatu du, eta Ordizia saiatuko da bultzaka, Uztartzelaxo hori osatu ondoren, bultzaka, ensego lerroran zariatu, baina Hernania ongi ari da defenditzen. Entzungo duzue zaleak bultza adierazten duela, eta hori ari da egiten, Hernani, Uztartzelaxo hori hautsi nahian, baina ez, jarraitzen du Ordizia baloiaren jabe izaten. Uztartze irekia da, Jon Otxoterrena pasan nahi zuen, baina orain aurrelarien jokoa da,
Ordizia ongi utzi dio, Uztartze irekiera egin eta zigor kolpea Hernaniren kontra. Eta gaina txatel horia. Uste dugu lepotik etzeagatik edo, bere keinua adierazita. Ez, momentuz, bai. Hain justu, Levin argentinarrari, arroinari, 10 minutuko zigorra txatel horia lepotik heltzeagatik, edo ez behintzat plakaje, esango genuke legezko plakaja egiteagatik. Eta beraz, lehen zatia amaitzear dela, 20. minutuan, Levin 10 minutuz, kanpora. Jokalaria gehiago aurrean Ordiziak eta aukera ona du. Insegu lerrotik 5-6 metrora, eskasa alboko sakea, aterako du, hain justu ere Itzol Garmendiak, eta luze, eta ongi jaso ere bai, alboko sakeko hilaratzearen alboa, baina galdu egin dute baloia Ordiziarrek edo Hernaniarrek lortu dute hasiera batean, orain ez ordea, berriro Ordizia baloiaren jabe, eta Insegu lerrotik 5 metrora dira. Hernaniren Insegu lerrotik 5 metrora, 8 metrora, hor nonbait ezkerrera zabaldu eskora jokatu nahian, Ordizia aukera dauka Insegu egiteko, baina Hernani badaki derrigorrez defentsa egin beharra dakala. Orain ere Uztartze irekia, 3-4 fasean, eta agindu nahian, baina ez, aurrelariek erabaki dute, lurretik jaso eta sartu. Aukera handia, aukera aparte daukera, metro batera dira Ordiziarrek Insegu lerrotik. Hernaniren Insegu lerrotik, metro batera, baina horre epaileak Atorazagaztik, lehen zigor kolpea adierazi du Hernaniren kontra. Zigor kolpea Hernaniren kontra, 15 metrora Insegu lerrotik, eta, aukera daukate, Goierritarrek, alboko sakea eragin, agetara jauti, Uztartze bildua markatu. Ikus ezagun zer aukeratzen duen kapitainak. Ikus ezagun jokoa etenda dago momentu batez, horregatik gure isilu dunea. Ea azkenean zer aukeratzen duten. Goierritarrek. Aldaketa bat izango da Hernanien. Aldaketa bat. Oker ez bagaude hirugarren lerroko Kepa Mijangos irten da kalera edo behintzate zelaitik atera da. Eta orain Uztartze bildua eskatu dute Ordiziarrek, Insegu lerrotik 7-8 metrora. Lehen zatia denboraldetik dagokionez bukatua da. Eta horretik Hernani 26 eta 3, 4 Insegu egin ondoren, eta ea orain Ordiziarrek aukera aparta daukate, Insegu bat egiteko, lehen Insegua. Eta Leskanok sartu du baloia pasabidean, eta berriro zigor kolpe Hernaniren kontra. Bigarrena da segidan, eta badakizue zigor kolpe jarraian 3-5 egin ezkero, azkenean zigor Insegu adierazten duela epaileak. Baina momentuz, berriro Uztartze bildua, eta hor eragin nahi du Ordiziak, zigor kolpea, edo bestela, jokalari bat aurrean aitzina jokalari bat gehiago direnez, Ordiziarrak, indarrez, Insegu lerroraino bultza eta han Insegua egiteko. Lehen aipatu dizugu, Levin argentinarrak kanpora egotzi duela 10 minutuz, beraz aurrelari multzoan bat gehiago dio Ordiziarrak, eta oraintxe Moala baloia jaso du lurretik, berdegunetik, sarrera aparta egin du, baina lortu dute azken momentuan Hernaniarrek eraraztea, defentsa zorrotza eginez, baina baloiaren jabe dira eta aurrelarik jokatuko dute Ordiziarrek.
Jarraitu nahi dute eta baiten sego egin ere. Partiduko lehenen segua Ordiziarrek. Partiduko lehenen segua Ordiziarrek. Aurrelarien jokaldi horretan. Hortaz, 26 eta 8 lehen zatia amaitzear dela. Markagailuago 45 minutua adierazten du, baina markagailua ez da geratzen, epailea bai geratzen du erlojua. Aurrelarien jokoan lortu dute baloia segulu erroio eramatea, Ordiziarrek gaur urdinez jantzita daudenak, eta lehen zatia berala adieraziko du amaiera Inigo Atorrosagaztik, seguruen momentuz 26 eta 8, baina aukera dauka, nahiz eta alboan izan, errekaldetik. Urruti xamar, haizea momentu enten geldirik dugu. Ea, agetaratzea lortzen duen Ordiziako jaurtitzaileak. Bai, lortu du, bai. Ez zeukan oso erresa, baina lortu dute pikin bate murriztea markagailua Ordiziarrek. Zigor kolpe honen ondorioz, bi taldeak atsedenera. Okerrezpa gaude, Valentin Cruzek jaurti du, agetara. Eta amaitu da lehen zatia 26 eta 10 adierazten duela markagailua. Gogoratu Hernanik lau ensego egin dituela dagoeneko. Hain justu ere, 5. minutuan aurreratu du Diego Levin Argentinarrak lehen ensegua eginez, 2. ensegua 18. minutua Igor Tenuak, Zanguz erasoan jo ondoren, Igor Etxeberriak eskuinean defentsari gabe lortu du ensegu egitea. 26. minutuan Iñaki Etxotorenak, eta handik dozen erdi bat minutura, Hernaniarren 4. ensegua egin du Igor Genuak. Eta transformaketarekin, 27 aurreratu dira, baina azken minutuan Ordiziarrek ensegua egin dute, eta Cruzen transformaketarekin, 26 eta 10, 21 garren jardunaldiko, larunbateko norgehiagoka honetan. Momentu zauxe dugu izan beharrekoa, eta kitxo, gero arte.
Arratsaldeon berriro Landare rugby zelaitik. Hasi da bigarren zatia. Gu hartu gabe, baina baloia jokoan da. Igor Etxeberria jaso du orain Goitikako baloia. Oier Garmendiak lagundu dio. Baloia berdegunean utziz. Matin Collado prest baloia aurrelari zabaltzeko. Eneko Noriega beraz. Eneko Noriega sartu da zelaian. Aldaketa bat bintzat, Eneko Noriega. Iñaki Atxotorrena orain baloiaren jabe. Aurrelarien arteko borrokan. Eta zelaiari dagokionez, Hernaniren zelaian ari dira jokatzen. 12 metroko lerroan. Iraiz Garmendia Goitikako baloia aurki du. Eta hasiera betan saiatu da harrapatzen bi eskura Ordiziako joko zabaltzailea. Lehen aipatu dizuegun, lehen zatian Landerren musika eta uzartze bildua izango da, ez eskasa, alboko sakea, Hernaniren alde Iñaki Atxotorrena baloiaren jabe. Ensegu bat egin du gaur, Iñaki Atxotorrenak, Atxotorrena tarren anaian gazteena gaur. Baloia eskuetan duela, hilaratzean bosna jokalari, ez, ia denak gibelea atera dute, Iraiz Garmendia zabaldu du ezkerrera, eta orain Matin Collado diardu, baloiaren jabe izaten, uzartze irekia eragin du, Iraiz Garmendiak ezkerretara, eta errekaldetik jokoan baloia, azkar-azkar, Anarzelosegi erasoko zikadatxoa jodu, Ordiziak baloiaren jabe, baina alboko sakea, Hernaniren aldea dirazi du marrazainak, Ordiziaren zelaiaren erdiparean, eta Urumea errekatik urdu. Bueno, esan behar dizugu, baditugulak gauza pare bat, adierazteko, hain zuzen ere gaur badakizuen, beste partida bat gehiago geneukala, eta Gernikak, Bizkaia Gernika Urbietan jokatu du gaurko norgehiagoka, eta hain justu Burgosen kontra galdu egin du. Bizkaia Gernikak 27 eta 28 puntu bateko aldeaz galdu du Bizkaiko taldeak, baina gutxienez bai ensego egiteagatiko erasoko puntuak gehi puntu batengatik bakarrik galdu izanagatik, 2 puntu eskuratuko ditu sailkapenari begira. Gero esango dizugu, zer postutan geratzen diren, baina beste partida bat ere izan da, guretzat garrantzia handirik ez zuena. Sanboianak etxean jokatu du eta irabazi egin dio Alcobendas taldeari, 32 eta 12. Ondorioz, sailkapenari dagokionez, Bizkaia Gernikak 29 puntu ditu momentu honetan, jarraitzen du azken postuan, aurretik Labila du 34, baina Labilak ez du partidari jokatu gaur, bihar jokatu beharko du. Cisnerosek ere bihar jokatuko du, 35 puntu ditu, eta Hernanik momentuz, 5 puntu bat ditu lortuak, momentuz. Beraz, 40 punturekin jarriko litzateke, ia nahiko ongi sailkapenari begira. Eta, bueno, beste bi taldeak, Sanboianak, 52 punturekin geratuko da hor 7. postuan, edo 5. postuan, Barcelona aurreratuko du, eta 54 punturekin Burgos geratuko da, honek ere Barcelona gainditu egin du, baina Barcelona partido dauka bihar, beraz. Gauzak momentuz guri dagokionez, Euskaldunoi dagokionez, eta Hernani dagokionez, gauza bikain, azken postu hori erabat saiesteko, eta Bizkaia Gernikak, irabazien beharko lituzke geratzen zaizkion bi partida horiek, ikin bat urruntzeko azken postu dagoen, azken postutik. Hori beraz azken orduko bi emaitza, bat bintzat guri dagokionez, Hernani dagokionez, garrantzitsua. Jokoari dagokionez, momentu honetan 4. minutua bete da. Ordiziaren zelaian ari dira jokatzen, Ordiziaren zelaiaren 20 metroko lerroko esparruan barruan. Defentsa baloia eskuan du Ordiziak, eskutan du, eta azkenik albora bidali dute defentsa ostikada. Beraz, Hernaniarrak gai baldin badira, kapazio baldin badira markagailu honi eusteko, gaur
5 puntu bereganatuko ditu Hernanik, eta azken norgeia dauka oso arriskutsua dauka, Valladolid jokatuko duelako, eta Valladolid lehen postuan da, badakizu Valladolid irabaztea oso zaila dela, horregatik gaur derrigorrez Hernanik ez du itxolarrian ibili nahi, irabazi egin behar du, eta puntu guztiak. Charlie Ternstein baloiarekin, bikain beti bezala indartzu, eta baloia lurrean, Uzartzi irekia, Iraiz Garmendia berak jaso du baloia, berdegunetik, sarrerera berak egin du, eta joko eta zigor kolpea adierazi die Ordiziarrei. Atzera joateko, Azorro Sagaztik, eta aukera polita dugu, Anartzek, agetara da bidatzeko, lauen sego egin dituzte da, beraz, puntuak batzea da, gakoa hemendik aurrera. Puntuak batzea da gakoa, lauen sego egin daia, erasuko puntu gehigarrizko ja lortua da Hernanik, beraz, puntuak batzea da, hemendik aurrera garrantzitsua. Ea ba, Anartzeko segi, gorain arte, nahiko jaurtiketa honak egin ditu. Hagen aurrez aurreko aukera dauka, ez oso hurbil, baina bai, izango genuke segurerutik 40 metrora, orduan bait, izango dela Anartzerosegi Hernaniarrak. Florida auzoan bizi da, Anartzerosegi, eta ea ba. Horti du, eta haizea pixka kontra zeukan, haizea pikin bat kontra, eta horrek badirudi eragin diola. Esan dezagun lehen ez du dela ondo esan, ensegugile aldetik, Hernaniren ensegugile aldetik, denboraldi osoari dagokionez, Anartzerosegi dela ensegugile nagusia. 8 ensegu egin ditu, eta lehen aipatu da Igor Etxeberria ondoren du, 6 ensegurekin, baina kontuan hartu da gabe, gaur egindeko ensegua. Izan ere, Igor Etxeberriak egin du gaurren saioa, beraz 7 ditu, eta Anartzerosegi 8 eta Igor Zenuak 7. Bitartean, hortxe jarraitzen du baloia, Charlie Ternsteinek pase egin du, eta Inigo Azorro Sagaztik adierazi du, Ordiziaren alde dela Uzartze bildu hori, naiz eta hasiera batean, guri iruditu zaigun, Ordiziarrek egin dutela aurrera pasea. Ea azkenean zer erabakitzen dute, itxein dute epaileak eta marrazainak, eta azkenean arrazoia Hernaniri eman dio aurrera pasea, Ordiziak egin duelako bere esanetan. Ea ba, borroka partikulartxo horretan, garrantzerik ez duena, jakina, ea zein geratzen den Hernaniko ensegugilerik edo ensegu gehien egin duen arteko borroka horretan, Anartzerosegi 8rekin esan dugu, eta Igor Etxeberria gaurko enseguarekin, 7rekin, gure kontuak gaizki espaldin badaude beberen. Uzartze bildua, markagailuak lehen aipatu dugun bezala 26 eta 10rekoa adierazten du, bigarren zatiko 10. minutuan gaude, eta Hernanik egin behar duena da markagailuari eutsi, zeia puntu dauka, ea ba, baloia jokoan, Matin Collado tinko eutsi dio baloia, baina azkenean erori egin zaio, hala ere rekuperatu dute berriro, berraskuratu dute baloia Hernaniarrek, aurrelarikin jokatu nahi Igor Genua geratu dute, pase polita, ezkerraldera, Iraiz Garmendia da jokatzen ari den Hernaniko jokalari, baloia ongi eutsi dio, eta momentutan erasoan, jadanik Ordiziarren zelaian, 22 metroko lerro horren inguruan, Iraiz Garmendik eskuinera eskura jokatu nahian, Charlie Ternsteinek jaso du baloia, Uzartze irekia
eraginez, Hernaniarrak, eta berriro orain Lebin, Arroina, baloiarekin, lurrean utzi du, Iraiz Garmendik ezkerretara, Igortenuak pasere dotore egin du, barrualdera, eta gainera zigor kolpea egin dute Hernaniarrek, eta hagen aurrez aurre, okerrezkoa gaude jokez kanpoa didezi du Inigo Atorosagatik, eta aukera aparta berriro hagetara jaurtitzeko. Momentuz markagailuak esan dugun bezala, 26 eta 10. Lehen aukera izan du bigarren zatian Anartzelosegik, orain haizea pikima kontrolatu beharko du, baina aurrez aurre du, hagen aurrez aurre, aukera aparta Anartzelosegik. Gaurko 15 hori dagokienez, ohiko jokalaritik bat bederen, aipatzekoa, Xabi Garmendia falta da, Xabo, aurreko multzo horretan, horrelarien artean. Eta lehen esan digutenez, eta baliatu Anartzelosegin aukera, bai, orain bai. Orain bai, 29 eta 10 bigarren zatiko 12. minutuan. Anartzelosegik, zigor kolpea. Aipatuko du, ostegun gauean jokatu zela iparraldeko derbi garrantzitsua. Goiko postuetan dihardutelako Baionak eta Miarritzek, eta ostegun gauean Miarritzek irabazi zion berriro Baionari, eta gainera Jean Doser zelaian, Baionan hain zuzen ere. Aldaketarik izango ditugu hemendik aurrera momentuz, Asier Alvarez zelairatu da. Ordiziarren aldetik. Eta Hernanin ere, Oskar Astarloa, Bizkaitarrak, zelaian dugu dagoeneko. Uztartze irekia, Hernani baloiaren jabe, baina arrisku pikin batekin. Berriro Igortenuak, erasoko defentsako ostikada jo dio, eman dio, ezkerretara Anartzelosegik jaso dut, zelaia erdian dira dihardute jokoan, Ordiziarrak baloiaren jabe, uztartze irekia, aurrelarekin jokatuko dute, hain zuzen ere, sartu berria den Asier Alvarez jaso du baloia, eta orain eskura jokatuko dute, ez? Aurrelariekin berriro, Leskanoren pasea baliatuta, berriro Leskano, uztartze irekizailea, uztartze erdia hain zuzen ere, eta orain eskura. Hiru ordeneko jokalariekin, baloia jaunki eutxe dio Imanol Aldanondok, eta baloia jarraitzeko, adierazi dugu baloia inak matxinko jago jaso du, baina pasean ez dute asmatu Hernaniarrek berriro Ordizia baloiaren jabe, baloia pixka bat eskontrolatuko da bil azkeneko minutu hauetan. Eta epaileak Atorosagatik adierazi dauka besoarekin, ikus dezagun. Ea ba. Lasai pixka bat, ikus dezagun zer adierazi den epaileak. Eta Ordizian esan behar dizugu, Hasford zela partiduan gaur, Hasford Zelanda berritarra. Garrantzitsu jokalaria, biztan da, Ordiziaren 15-koan, baina gaur ez da ari. Bueno, azkenean, hitz egiten ari dira, bai Marrazaina eta bai epailea, Inigo Atorosagasti zer arraio ikusi duten, eta zer adierazi, erabakitzeko. Ea ba, etenik jokoa. Bigarren zatiko ordu laurdena betetzear dela, gerarazi egin du kronometroa epaileak. Ea ba, orain itzein dute bi taldeko jokalariekin.
Zan dugu Hasford falta dela. Baita Leauma ere, Ordiziarren 15-koan. Eta Juber Engelbrecht ere falta dira, horiek aipatzearren kanpotarra direlako. Ea azkena zer erabaki duen epaileak. Momentuz baloia behintzat Hernani jarriko du jokoan, eta pensatzen dugu albora bidaliko duela. Han gero aukera ona izateko, bai denbora iskat irabazteko, eta baita aukera izateko ere, beste ensaion bat egiteko. Baloia ostiko zigorkopearen ondorioz igor genuak, albora, ensegulerrotik pensatzen dugu 18-20 metrora. Aterako dutela, Hernaniarrei denbora badu aurrera, Oderdi bat geratzen da hor nunbait, Norgeauka amaitzeko. Ea ba, Iñaki Otxotorrena baloia eskutan dula, erdi parera bota du, Oskar Astarloa jaso du, gogoratu aurrean Oskar Astarloa eta Eneko Noriega zeleratu direla. Eta epailea txistua jo du, pentsatzen dugu zartze bildua adierazi duela. Ea bazeinen alde. Leicester beste aldaketa batzuk egingo dituzte bi taldeek, eta orain horietako bat, Leicester. Etenaldi askotxo, bigarren zati honetan. Eta aprobetxatuko dugu, esateko, gaurko partidei dagokienez, Bizkaia Gernikak galdu egin duela etxean. Eta gehigarrizko 2 puntu eskuratu dituenez, hori ebiltzat etekina izan duela Burgosei kontrako Norgeaukan. 27 eta 28 galdu dute Gernikarrek. Eta sailkapeneko azken postuan jarraituko dute. Ea gaur beste behiko postuetan sartuta dauden beste taldeek, batez ere Hernanik, gaur duelako partida, Labilak eta Cisnerosek bihar dute, eta ikus dezagun Hernanik gaiden markagailu hori usteko, alde handiz ari da irabazen, bistan da, 19 puntuko aldea du, eta hori, askotxo da, ikusita gainera, partidan nolari den talde bata eta bestea. Orain Ordizia erasoan, beren zelaiko 10 metroko lerroan, aurrelarien jokoa. Talka eginez metroak irabazi Leskano Argentinarrak eskuinera zabaldu du. Eta orain ere berriro berak jasoko du baloia, erasoko ostikadatxoa eman du Leskano Argentinarrak, eta atzean gibelean Anartzelosegi, berriro baloia bidali, Ordiziaren zelaira, eta zelai erdian izango da alboko sakea, erreka aldetik, ibai aldetik, markagailuaren pare-parean, 29 eta 10, 17. minutuan, bigarren zatiko 17. minutuan. Lehen aipatu dugu partiduko lehen ensegu Hernanirentzate Levinek egin duela, Argentinarrak, eta hain justu gaurko enseguarekin 4 egin ditu Levinek denboraldian zehar. Gaurkoarekin 4. du Arroñak. Iñaki Otxotorrenak ere ensegu egin du, azkenekoan 4. Eta Iñaki Otxotorrena ere 4 ensegurekin jarri da. Ensegugile partikular horretan, Hernani den ensegugileen arteko zerrendatxo horretan, 4 ensegurekin dira Iñaki Otxotorrena eta Levin
Diego Lebin, aurrelari lehen lerrokoa dira gainera biak, launa ensegu eginda. Gorka Imaz, Oier Garmendia, oiek ere, Xabo Garmendia, oiek ere, Iruna ensegurekin dira, zerrendan, Kepa Mijangosekin batera eta Gorka Imazekin batera. Eskasa ongi irabazitu Hernaniak zelai erdian, orain jokoan, pase bikoitza, pase irukoitza, motzean, dotorea izan da, Oier Garmendia jaso du baloia, lurrean utzi, Igor Genua jaso eta orain baloi tinke utzi nahi dio, baina defentsa aparta egin du Fernando Lópezek, zalea Hernania animatzen, Iraiz Garmendia baloiari utziz, galdu egin dute, edo rekuperatu, berreskuratu ordiziarrek. Bueno, ostikadatxoa arriskua izan zitekeen, ostikadatxoa arriskutxo eta baita zigor kolpea agindu ere, ostikadatxo hori emateagatik, eta bueno, arriskua sortu du. Ez diolako baloiari eman, eta ez da aireari, ez da airean ere. Hain justu ere, Zelanda berriko Moala hirugarren lerroko giltzari. Zigor kolpea dirazi dio, Hernanin alde izango da. Eta minutuak aurrera doaz, 20. minutua, beraz, bigarren zatiko zati erdia geratzen da. Eta horrela badoa denbora, ona Hernanirentzat. Bikain Hernanirentzat. Lurrean Igor Genua, berak jaso du, bueno, kolpetxo hori. Eta horren ondorioz, Hernani denbora geratu, agetara jaurti Anar Zelosegik, denboratxoa beharko du, eta aurrera. Aurrera. Denbora aurrera doa. Eta esan dizuegu, Hernanin ere beste aldaketa bat aipatu behar dugu, Erik Igoni ere zelaian da, 23 zenbakiarekin. Anar Zelosegik, 40 metroa jaurtiko du, hagen aurrez aurre, eta ez da sartuko, ez, bai, ezkenien uste. Agetaratu Anar, gaur kasi dena ari da, bat uste galdu duela, aukera da, beste guztiak agetaratu ditu, hagen artean sartu du baloia, eta dagoeneko 22 minutu bete dira, 32 eta 10 Hernani aurretik. Eta jarri du jokoan, ordiziak, zelai erditik. Mikel Imaz oraintxe zelairatu da, eta lehen baloia jaso du, bi eskutara ondo, otzartze ireki iragin du. Diego Lebin orain baloiari 5 eutxita, otzartze irekia antolatu, eraginez, Igor Genuak ezkerretara Makin Collado, Igor Etxeberriak, Oier Garmendia sartu da tartean, berai darama baloia zelai erdian dagoeneko, Igor Genuak, Iraiz Garmendiak, eta Mikel Imazek ez da llegatzen segura. Hala ere, espazio ireki Hernaniaren alde, jarraitzen dute Hernaniaren baloiaren jabe, esegu lerrotik 15 metrora, orduan bait. Ez da llegatzen Mikel Imaz baloia eskutan eramaten esegu lerroraino, eta orain galdu egin dute Hernaniaren baloia. Handi ardu jokoan Valentin Cruzek eskuratu dugu, eta orain Ordiziaren esegua ez, Ordiziaren erasoa antolatu dute eskuin egalean, baina epaileak eten egin du jokoa. Baina Ordiziko jokalari bat min hartuta Nikela izkurua intzuten ere, baina ez altxatu da, zorionez, ez du gauza handirik, eta zigor kolpea Ordiziaren kontra, Ordiziaren alde, Hernaniaren kontra, baina beraien, Goierritarren 22 metroko lerroan. Baloia ostikatzeko pres Lander Mujika, urrundu egin dute xente, eta zelai erdi eta 10 metroko lerroaren erdialdean, errekaldetik izango da alboko sakea, Ordiziaren alde. Denbora aurrera doa, lehen aipatu du horixe dela Hernaniren aldeko
kontu garrantzitsuena, denborak aurrera egitea. 21. jardunaldi honetako norgehiagoka beregana dezan. Eta beheko postu horretatik, behekotik, azkenekotik behintzat, erabat urruntzeko, gero badakizue, sailkapeneko azken sailkatuak maila galduko duela, eta azken aurrekoak mailari eusteko kanporaketa jokatu beharko duela. Alboko sakea Ordiziaren alde, eta eskura jokatzen ari dihardute, Ordiziarre 7, Oier Goia 5 egin du talka, Uztartze irekia, eta Zelanda berritarrak ongi eusten dio baloiari eskuetan duela. Moalak hain zuzen ere. Orain, Leskanok eta bigarren zatian zeleiratu den Gonzalo Vázquezek hartu du baloia, ongi eutsi dio, aurrelari kankailuak jarraitzen du. Segitzen du Ordiziak baloiaren jabe izaten. 5. 6. faseko jokaldia eta zigor kolpea Igor Etxeberriri jokoz kanpoa. Eta gainera jokoz kanpo egin ondoren, Igor Etxeberriak eskuekin jodu baloia, aurrera bota dut, hori batzuetan, askotan, zigor kolpe izaten da, apropos, jotzeagatik baloiari eta aurrera botatzeagatik, mozteagatik alegia. Eraso kostika da zigor kolpearen ondorioz, eta Hernaniren ensegulerrotik 20 metrora, jarriko dute jokoan, Urdinek, Goierritarrek, baloia. Beñat Erbina ere zeleiratu da, Ordiziarren aldetik. Beñat Erbina ezagutzen dugu jokalari izan dako Ordizian, ez dakigu berarekin harremani duenik, edo baino Erbina behintzat badira familia horretan, bizpairu jokalari errubilari. Moala berriro 5 sartu da. Saiatu da David Pelaz defentsa egiten, baina bota egin du berdegunera. Berriro lehen aipatu dugun Gonzalo Vázquez. Baloia jokoan, Ordiziak erasoan ensegu egin dezake, ensegu lerrutik 8-10 metrora da. Uztartze irekia, Leskanok berriro Gonzalori egin dio pasea. Gonzalo Vázquez hain zuzen ere. Eta hortxe, saiatu nahian, Goierritarrak, talka eginez, zudua egin nahian, baina ez, Hernani lapurtu du baloia, Mikel Perezek, lurretik, berdegunetik jaso du, eta orain zer adierazi du epaileak, zigor kolpea. Zigor kolpea Ordiziaren kontra, besteak beste, urrutierazteko esaten dielako atorrazagazti epaileak Ordiziarrei. Hortaz, 27. minutua betetzear dela, 13 minutu geratzen dira, hor nunbait, norgehiagoka amaitzeko, eta momentuz gauzak txuri gorri berden alde dira markagailuan, gainera lauen segu, 5 segu egin da, ez, lauen segu egin da. Lehen adierazi dugun bezala gehigarrizko puntu hori erasoko puntua lortuta, eta markagailua aldaketa handia egiten ez badu, 5 puntu jasoko ditu Hernanik azken postu horretatik, azken postuti behin erabat urruntzeko. Zubadakizu Juanan, zergatik dagoen kopa hori hemen, maian, jarrita? Gipuzkoako txapelketa gazteena, segurazki, orain gobartu geha, kopa bat dagoela Armaia aldetik, eta lehen aurretik jokatu dute Hernanik eta Ordiziak, 16 urte azpikoa akorrezko nago, eta Ordiziak irabazi du, beraz, haiei jaso beharko lukete kopa hori. Defensa edo behintzat arrisko urrundu nahian, Hernaniarrak, Igor Genua baloia eskuetan duela. Albora jaurtiko du, Armaiaren gainetik pasadu Igor Genua ostikatzaileak, eta beraz, pausa, atzeden hartu, arnasa, freskotasun bat,
Hernaniren zaleak ere bultza egiteko, eta aldaketa, lehen ez dugu zen, baina azalkaria, orpokatzailea Hernaniren aldetik. Ugaitz Otaino sartu da, zelairatu da Iñaki Otsotorenaren ordez. Launa jokalari dituzte hilaratzean, Mikel Perez bikain, bi eskura jaso du eta laguntza jaso du berehala. Ugaitz Otaino, Eneko Noriega eta orain Iraitz Garmendiak, ezkerretara. Igor Genue goitikako baloia. David Pelazer da plakatzeko, baina ez, ongi jaso du. Baloi hori Lander Mujikak. Eta zartze ireki eragin ondoren, Leskano Argentinarra saiatuko da baloia jasotzen eta pasea egiten aurrelariekin jokatu ahal izateko, baina ies egin dio, naiz eta atzera joan Oier Goiari. Uztartze irekia eta Leskano Argentinarra berriro baloiaren jabe egingo ba. Eta hain justu, Valentin Cruzekin jokatu ondoren, eskuinerari dira zabaltzen, Ordiziarrak, beraien zelaiko, 10 metroko lerroaren parean, Ander Alberdik jaso du azkenean, eta baina ez, Hernanik defentsa gogorra egin ondoren, edo behintzat mandaulia bezala gainean egonik, lortu dute. Ordiziarren erasori moztea eta gainera uztartze bildua Hernaniarren alde. Hernaniarren eskuine galean jarri da Erik Goñi, Armaila aldetik. Aldaketatxo batzuk bat edo beste behintzat bai, postuei dagokienez. Eta orain Hernani beste aldaketa bat egingo du, lehen lerroan. Okerrez pagaude Patxi Eguren zelairatu da. Ondorioz, Hernanien behintzat geratzen dira Mikel Bidegarai eta Ander Gutierrez zelairatzeko. Gure kontua okerrez pagaude. Ander Gutierrez eta esan bezala Mikel Bidegarai. Geratzen zaizkio Hernaniri, ordezkoen eserlekuan. Oraintxe adierazten du markagailuak, markagailuko erlojuak 30 minutu bete direla. Ordizia baloiaren jabe, aurrelarien jokoa, baina ezkerrera zabaldu ondoren, berriro hor sartu da Asier Alvarez, indartsu, Ordiziarren zelaiko 10 metroko lerroan, uztartze irekia, Leskano Argentinarari baloiaren jabe, ezin izan du Lander Mujikak baloia jaso eta aurrera joan zaio, beraz, aitzin pasea, aurrera pasea, Hernaniren alde, denbora, kronometra pixka bat jokoa gerarazi, utzi segunduak eta minutuak pasa daitezen, eta Hernanik izango du aukera baloia jokoan jartzeko. Lehen lerroso aldatu du Hernanik eta Ordiziak ere. Orain utzi du zelaia Fernando Martín Lópezek eta Ordiziak ere aurrean freskotasun pikin bat bilatu nahian eta gaztei aukera eman nahian. Aldaketxo ez, oraintxe zelairatu da Hernanik Ander Gutierrez eta David Pelazek utzi du zelaia. Borrokalari aparta, David Pelaz, 3. lerroko hegalekoa. Baloia Hernaniren alde, kostatu zaio ateratzea, baina Iraitz Garmendia, Igor Genuak, pasea Igor Etxeberri aurrera joan zaio, Oier Garmendia, baina aurrera pasea ingarbia izanik, logikaz, Inigo Atorla Sagasti epaile Gipuzkoarrak, Donostiarrak, uztartze bildua agindu du Ordiziaren alde. Hemen zelaian, Armailean gaztetxoak gaur daude, gaztetxo Hernaniarrak, balaria berez, animatu nahian. Eta orain,
Leskano bera sartu du baloia pasabidean, bi aurrelari multzoen arteko pasabide horretan, harritu gaitu baino, eta bera ari da jokoa era bat bideratzen, Moala jaso du, lurrean utzi dute, berriro Moala Zelanda Berritarra zelai erdian baloia hartu, lurrean utzi, jaso eta sartu, eta zigor kolpea Ordiziaren kontra. Eta zigor kolpea Ordiziaren aurka. Adierazi du. Beraz, Gipuzkoako hiru alde, bi taldeak, Ordizia eta Hernani eta Ordizia, eta gainera epailea ere Gipuzkoak. Hori ezakinik, gainerako kiroletan hori gertatzen, baina Gipuzkoarren arteko lehian, epaile Gipuzkoar bat egotea ere, argitzen gaitu pixka bat. Ez honan, bi talde Gipuzkoarrak izanik eta gainera epaile Gipuzkoarra ere. Ez gea kontutu baina baina egia. Eta marrazainak ez dakigu nongoa diren. Ja asko izango dizuteku jakitea hori ere. Baina bai, beste aldetik, Hernani baitu laguntzaile desente, eta horiek aipatu nahi genituzke. Adarra, suministroak edo lantresnak, espora, coach, druk ere informatika kontuak, zerbitzu grafikoak eskaintzen dituena, txintxua hotela, asfaldiko koproben, loire lantegia ere, digmat arizeta, loire eta karabel gasolindegia ere, Zuaz Navar, Lizarra Kanpina, Nafarroan, Arriatzu, Autosuezia autoen lantegia ere, baina ensaio egin dezak Hernani, haze keinua egin duen Erik Goñi. 5. ensegua Erik Goñi. Eskuinera ekarri dute baloia eskura ekarri dute Hernaniaren baloia eskuinaldera eta eskuinetik. Azken momentuan keinua eginez, Erik Goñi egin du 5. ensegua Hernaniaren 5. entsegua. Eskuine galetik, beraz, partida irabazita dago, inolako arazorik, arrarorik gertatzen ez balin bada. Erik Goñik ensegua 5. Eskuko jokaldi dotorean, 37 eta 10. Eta Artzelosegik argitaratzen badu, edo hagen artetik pasatzen badu baloia. Azkenik, 39 oso erresa dauka, Artzelosegi, orain arte oso gutxi utxe egin du, eta Artzelosegi gainera errenka dabil. Hala ere, jaurti egin du, eta 35. minutuan egin duen segua, Erik Goñi Donostiarrak. Elosegik 2 puntu markagileratu du, eta 39 eta 10. Hernaniaren lukete berrogira iristea, ea Orain bikain jaso du baloia Oskar Astarloa Bizkaitarrak, Hernaniko jokalariak, eta Uztartze Laxo osatuta bultzak aritu dira, baina azkenean nolabait gaizki edo ez da izan jokaldi hori legezkoa, eta zigor kolpea adierazi dio Ordiziari Inigo Atorgasetik albora botako dute Ordiziarrek, jokatu nahi dute, ahal balima desegu bat egin, 2. izango litzateke, baina bitartean antxe izango da, antxe esaten dugu, gure gandik urruti xamar delako, Hernaniren ensegu lerrutik 10 metrora izango da, eskasa, ja berez Asier Orbea ere 2. zelaian zeliaritu Ordiziko jokalaria, Arroña, lehen postuan jarrita dago, ilaratzean, 2, 4, 6 jokalari zituen, baina galdu egin dute baloia. Ez dute irabazi ahal izan, Goierritarrek eskasori, baina terbina jaso du orain, zelai erdian.
eskurari dira jokatzen goierritarrak, eta metro batzuk irabazi dituzte, Hernaniren zelaian dihardute jokoan, eta Asier Alvarezek jaso ondoren baloia tinko egin du talka, orain berriz Oier Goia hirugarren lerroko hegalak, Leskanok baloia Moala Zelanda berritarrari, eta aurrera mutilak, zaleek animoa eman nahian, Hernaniarrei, 22 metroko lerroan dihardute Hernaniren zelaian, Moala berriro baloiarekin, hirugarren lerroko giltzak, eta pixkanaka, ezegu lerrora biltzen, 8 metrora, orain berriro Goia jaso du baloia, Oier Goiak, eta Uzartze ireki eragin dute, pesatzen dut, berriro aurrelarikin jokatuko dutela, hirugarren, laugarren fase honetan, Moala prest da, baina ez, azkenean motzean jokatu dute, berriro aurrelariek, ordiziarrek, laguntza badute, besteak beste, Ander Alberdi bigarren zatian zeleratu dena, horren laguntza, eta orain berriro motzean, jaso eta sartu. Baloia jaso eta sartu. Jokaldi hori behin eta berriro errepikatuz. Eta orain berriro Oier Goia, baloia zuna jasuten 6 lerroaren marran dira, ordiziarrak, Oier Goia bikainari da hor jokaldi horretan, indarrean, eta bigarren zatian zeleratu den Gonzalo Vázquez baloia jaso ondoren, Uzartze irekia, defentsa zorrotza egin nahi dute, baina ez, zuloa egin du, tartea aurkitu du, zuloa egin du ordiziak, eta partidako bigarren ensegoa lortu du ordiziak, eta ensego egin duenak jaurti du agetara, baina ez du lortu hain zuzen ere berak. Jaurti du eta, errexaz zeuka, baina unpalasterrez jo du baloio, eta ez du agin artean sartu. Ordiziak bi ensegu egin ditu, eta hain zuzen ere ensegu gilea Valentin Cruz argentinarra izan da. Valentin Cruz, eta hain justu 40. minutuan, eta jendea pozik, zaleak kantari. Partidua, bigarren zatiko markagailuak adierazten duen kronometroa, 40 minutu bete dira dagoeneko, 29 eta 15 Hernani aitzinetik, Hernani aurretik, 21 garren jardunaldiko norgehiago honetan, eta Igor Genua jarri du baloia jokoan, erditik, albora atera da, eta orain eskatu dezakete ordiziarrek, erdian, ezarte bindua, eta antxe izango da segurazki. Esan dugu, markagailu hori dagokienez, kronometro hori dagokienez, amaitu da partida, beste bi norgehiagoketan gaurko 21. jardunaldian, gogoratu, Bizkaia Gernikak 27 eta 28 galdu duela Burgosen kontra etxean, Urbietan, eta Sanboienak 32 eta 12 irabazi diola Alcobendazi. Gero gogoraraziko dugu berriro, nola geratu den sailkapena, posturik garrantzitsuenetan. Kantari, zaleak, zelai erdian, Uzartze bildua, hortik atera baitu Hernanik baloia. Eder Balerdi, Biator, Zintzargi horiek ere, laguntzaile ditu klubak, diru pixka batera atera behar delako, ez bakarrik jokatu eta taldea osatu. Transmendiko ere bai, aipatu beharra dugu, eta Loirez Pap, lehen aipatu duguna. Jokoari dagokienez, amaitzer da partida, hemen Landare Rubi zelaian, oker handirik ez palin bada, Hernanik irabaziko du, 5 puntu lortuta gainera, 5 ensaiak egin ditu, Hernanik. Orain Ordizia da, Hernaniren zelaiaren 22 metroko lerroan, jokoan, Oier Goiak pasea aurrelarien
jokoan, Leskano Argentinarrak jasoko du baloia lurretik, eta gainera zigor kolpea Hernaniren kontra. Eskura jokatu dute, ordiziarrek, ensego lortu nahi dute, eta aurrera pasea Hernaniren alde, eta ontxe bukatuko da partida. Hain zuzen ere, Inigo Atorrazagatik, amaiera adierazi du, markagailuak 29 eta 15 adierazten du. Nagusi izan da Hernani, gehiago izan du baloia eskuetan, zelaian ere gehiago egin dugu, ensaioak ere berak egin ditu, gehienak, hain zuzen ere 5 egin ditu Hernanik, 5 ensaio egin da, erasoko puntu gehigarria lortu du, partidei dagokionez, lehen zatian 26-10 aurreratu da Hernani, 26 eta 10 esan dugu, 4 ensaioak egin da lehen zatian, lehenengoa Diego Lebinek, bigarrena Igor Etxeberriak, hirugarrena Iñaki Otxotorenak, eta okerezpa gaude, laugarrene ensegua erabate markagailua zehaztu duena, eta ondorioz azken momentuan ordiziak egin du, Cruzek egin du taldearen lehenengo ensegua, 26 eta 10 lehen zatian, eta bigarren zatian Anartzelosegi gaur kenduta zigorkolpe bat okerrezpa gaude asmatu ez duena, 29 eta 10-ekoa ja nahiko erabakigarria markagailuratu du Anartzelosegi, baina segidan beste bat agetaratu du, 32 eta 10, eta lehen aipatu dugun Erik Goñik egindako enseguarekin, 5garrena Hernanirentzat, 27 eta 10, Elosegiren transformaketarekin 29 eta 10, eta azkenean Valentin Cruzek egin du ordiziaren bigarren ensegoa 29 eta 15 gaur behintzat Hernani nagusitu eginda arlo guztietan, eta aipatu nahi dugu sailkapena, eta gero 22. jardunaldiko partida gogoratuz, maituko dugu orain zaleen txaloak eta bi taldeen arteko agurra zelaian. Kontua da, gaurko partidaren kontuan hartuta, behiko postuetatik, erabat urrundu da Hernani, hain zuzen ere 5 puntu lortuta, 40 punturekin, jarraituko du, 9. postuan, baina, besteak beste, Gernikak galdu egin duenez etxean, eta 2 puntu lortu dituen arren, Gernika 29 punturekin geratuko da, azken postuan, 2 partida dauzka jokatzeko, eta 10 puntu lortuko balitu ere Gernikak, 39 puntu eskuratuko lituzke, Hernani bat gutxiago. Hortaz, Hernani gaurko 5 puntuekin, azken postua saiestuko du. Gero, hor dira, 10. postuan, Complutense Cisneros, 35 punturekin, eta La Vila 34 punturekin. Hoiek bihar jokatuko dituzte beren partidua. Baina, azken aurreko postuak ere, gogoratu behar dugu, azken aurreko sailkatuak ere, arrisko izango duela maila galtzeko. Izan ere, kanporak eta jokatu beharko luke ohorezko B mailatik igo nahi duen taldearen kontra. Beraz, La Vilak 2 partida ditu, biharkoa eta azken jardunaldikoa. Eta bietan lortuko balitu 10 puntu, jarriko litzateke, 44 punturekin, Hernani baino hobeto, Hernanik azken partida oso bihurria dauka, baina hori den. Eta Cisnerosi dagokionez, gogoratu behar dugu Cisnerosek, 3 partida dauzkala jokatzeko. 3 partida, bat, Bizkaia Gernikaren kontrakoa, atzeratutakoa, biharko partida eta azken jardunaldiko partida. Beraz, kontuz oraindik Hernanik ez duelako era bat saiestu maila galtzea. Baina, egia esateko,
bai Labilak eta bai Cisnerosek puntu asko lortu beharko dituzte. Hemen zelaian, oraindik jendea txaloka eta okerrezpa gaude Oskar Astarloari, bere aurten etorri da Hernanik jaso du, oso gustura gainera, eta Hernaniren kamiseta oparitu diote, bere laguntza eskergagatik. Oskar Astarloa, euskal jokalaren artean, ikur bat esan genezake, beste Lorrion, Donibane Loitzune, Baionan, Ordizian, okerrez bagaude Getxon ere jokatu zuelako, eta azkenik momentuz Hernanin bukatuko ote du, bere ibilbidea, jokalari ibilbidea. Eta gogorartuz azken jardunaldiko norgehiagokak zeintzuk izango diren, batez ere mailari eutsi behar dioten taldi dagokinez, baina denak aipatuko ditugu. Esan dezagun, Bizkaia Gernikak berez Cisnerosen kontra jokatu behar duela atzeratuko partidua, eta azken norgehiagoka, gaur galdu ondoren, 22. jardunaldiko norgehiagoka Madrilen jokatu beharko du Alcobendasen kontra. Bestetik, lehen aipatu ditu bezala, Hernanik azken jardunaldia El Salvador liderraren kontra jokatuko du Valladoliden, oso zaila. Eta Labilak, arriskuan dagoen beste taldeak, Barcelona jokatu beharko du 22. jardunaldiko norgehiagoka. Gogoratu behar da, partida guztiak, egun beren jokatu beharko dituztela taldeek. Eta azkenik, Complutense Cisneros ere arriskuan dagoenez maila galtzeko, honek bisita egingo dio Burgosi. Hortaz, oraindik ez dago erabakita, hori bai, Hernani ez dela azken postuan sailkatuko eta ez duela maila galduko zuzenean, hori argi dago. Postu hori eutsi dio, azken postu hori ja erabat salbatu du Hernanik, eta orain ikusi behar beste emaitza, batez ere Labila eta Cisnerosena bihar zer egingo duten, eta gainerako kontu, baina hori askotan matematiko kontua dira, guk hemen kontatu beharrekoa Landaren espero dugu azken partida izatea aurten, 2018-2019 denboraldian, Heineken ligari dagokionez, horrelaxe amaitza eta ez ibili behar izatea, maila ez galtzeko kanporaketan. Gainerako norgehiagokak, besterik ez bada, aipatzearren, 22. jardunari dagozkionek, azkenekoa, datorren apirilean 14an jokatuko direnak, hau dira, Sanitas Alcobendas Bizkaia Gernik, esan dugu, Independiente Santandergoa Sanboianaren kontra, Anpo Ordiziak keso sartuko du, entre Pinares, Valladolidko taldea, Ordiziak ere laugarren postuari eutsiko dio, ez gora eta ez bera, sailkatuta, bigarren faserako. Eta besteak esan dizkizuegu, El Salvador Hernani, Barça Labila eta Cebu Colina Clinic Burgos, Complutense Cisneros. Gure partetik, beti bezala lanean aritu den taldearen izenean, ongi izan eta espero dugu datorren denboraldia arte.